Gaia da Euskal Herriaren batasuna, zazpiak bat deitzen den hori, ze bilakaera izan duen batasun horrek mendetan zehar eta bereziki azken urtetan zehar. Eta orduan lujaldea, zer den Euskal Herriaren lujaldea, hori definitu nahi izan dut, eta nola mendetan zehar lujalde hori zatitzen joan den, eta bereziki azken 10-15 urteetan zenbateko indarra izan duen zatiketa horrek. Zatitua diot sozialki, kulturalki, ekonomikoki, arlo guztietan. Azken aldian lujaldeak entzuten da anitz, eta lujaldeak entzuten dugunean ez dakigu ari garen. EAE, Nafarroa eta Iparraldeaz, edo ari giren 7 probintzitaz, lujaldea hitzak ez dakigu zer nahi duen. Zatiketa areagotu du nik uste dut administrazioaren botereak, edo administrazioaren botere gerota handiagoak, Nafarro garaiaren eta EAE-ren arteko zatiketa, eta horretan borroka ideologiko handi bat izan dela, eta isilpean Espainiak eta UPN-ren garai bateko gobernuak irabazi dutena ideologikoki zatiketa horretan. Beste zatiketa da, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren artekoa aspalditik datorrena, benan azken 10-20 urteetan ere paradoxikoki, Europaren garai hontan eta mugak ustez hautsi diren hortan paradoxikoki areagotu dena, eta hor nik uste dut egon direla diskurtso batzuk, abertzalen aldetik diskurtso batzuk, asimetriaren diskurtsoa edo errealitateak kontuan hartzearena, eta horrek ere areagotu du. Eta etorkizunera begira pixka bat proposamen batzu edo ideia abiapuntu batzu nola egin zatiketa hori gainditzeko eta nola egin herri hau berriz batzeko. Baina laburki errateko, herri bat bere lujalderik gabe ez dela bizirik irauten ahal, eta bere lujaldearen kontzientzia, bere hizkuntzaren, kulturaren kontzientzia, bere nortasunaren kontzientzia galdu duen herri bat nekez helduko dela askatasunerat. Eta askatasunerat heltzeko lehenik behar duela indartu herri gisa, lujalde batasunan funtzionatu bere hizkuntzan eta abar.